dute hasi gainezen ta hartu dezagun parte. Bestela gero salda ekartzian utziko gatua parte. Gaurko saioak ere jakina nola dituen bi parte. Saio txiki bat egingo dugu esertzen zera den arte. Saio txiki bat egingo dugu ohitura zarretik, jendea esertzen den bitartean, eskuin eta ezkerretik. Mikrofonoa eskutan eta upeltegin bazterretik, saltxa pixka bat jarri dezagun, salda ekarri aurretik. Salda pixka bat ekarri arte, jendia dago ordurik, baino horrek gaur kezka handirik ez digu eragin buri. Jendia dago gozean txian eta aurpegia zuri. Ogila eta ura manian, honek eliza dirudi. Ogila eta ura manian, ez da ikuspegi zatarra. Hemen jendea ez dut ikusten, tristea edo zakarra. Baina elizak ere galdu du garai bateko aparra. Lehen hirua baiz egoten ziran, ta orain berriz bakarra. Aginen bertxoren batek sortu du nahiko oiartzun. Gerrak zergatik sortzeote diren apaizak esan behartzun. Ze begirada, ze irribarre, ondotik luzatu dizun. Sermoi galanta bota dungero, baina ez dizu erantzun. Zan ezin da jendia aseretu, eta lekurik gabe hemen txekaudeku. Baino ezin dut gaur zer pasadan ulertu. Jende gehiago baino ez gera gaztetu. Urteroko kontua dugu hori klaro, guztionzat oidala denbora igaro. Baina aurrera begira harriturik nago, jubilatuak dira gero eta gehiago. Baino beniat ez dugu gehiegi ikasten, hasi beharko dugu kontuak zehazten. Jubilatu gehiago izan duzitzazken, bai baino pentsioa hori ez da azten. Pentsioa dela eta zenbat burua uste, guk lagundu agian behar genituzke. Hemen gozea ere badago nik uste,
Ia ogi guztiak partitu dituzte. Urra hundirik aneza partitu basotan, jubilatuak sarri olako kasotan. Ni ere gozetunak urrengo pausotan, estomagua ere hasi zait bersotan. Sociedad. 10. ¿Cuántos?